ongitorri ze danok idurre Bilbao nahi, guri barri. Eta, bueno, hemen ibiliko gara emakumie, jarduera fizikoe eta elikadurari buruzko gaizek jorratuten. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Bueno, ni gorputz hezkuntzan lizentziatuen nahi. Hezkuntzan itzen dute orain momentuen lan, kirolenen, horre lan duten du entrenatzeiek esateko pertsonak nahi dabienak etorri bertara datoz, eta etorri biltzen nahi ikasliekaz aratona, honelako gauzek erakusten be bai. Pretty woman, stop a while. Pretty woman. Kapitulo bakotzien gai bat jorratuko da, eta bueno, hemen okingo nozuie aldiro, gai garrantzitsuek, eta bueno, gero sare sozialatan be kontaktue igual okingulez, lesango zuie sugerentziren bat be bota, zuek ikusten zuiena, igual ez dutela berbarik egin, edo zuiena jakin. Kapitulo bakotxak okingo dau parte bi, bat esango da hori gaize landutie, ariketa argizen espliketie, eta gero bigarren zati baten egongo da hor dago osasuntzu bet, baina publiko guztizeri zabaldute esungo dana, eta hor ariketa fiziko batzuk, eta horre gauzek zelan edo horrek ariketak zelan landu azaldute etorko dana. Don't walk away, hey. Okay. Eta, bueno, Alabatzi on Fire, holan deitzuko da programie, bai on aktibe edo martxan imini hori berbiera bilitze, eta Fire kalorizeri zu emoteko eta emakumietako zen etapa desberdinek erreteko, eta bizek batunde, full speedien imingo gari ez, bai informazio gaz eta bialduten zutien hor dauekaz. She's walking back to me. Ongi etorri Alabatzi guztizeri, hemen on fire imingo gara. Alabatzi on fire! Gaurko kapitulue nerabetasunien oinarritute egongo da, eta bertan azalduko dugu zelako aldaketak emoten dizen, eta oso garrantzitsue esango zen euren erabiek be entzuten badabien, eta batez be euren gurasuek, tip batzuk entzungo dizelakon gaurko azalpenan. Show me how your body feels on mine. Lehenengo eta behin, nerabetasunien emoten da gorputzen lehenengoko esnatxe potentie. Bai, horre hormona batzuk agertuten diez, hormonan aldaketa bat emoten da, orain arte ezinak agertute esan, gorputzen irudizen aldaketa bat, eta lehen oitxure osasuntzuek hartzie oso garrantzitsue esango da. Drink skinny margaritas, but that's still fat. Don't stand on the wall, motherfucker, work that back. Did they tell you? Hormoneri buruz berbaitzen badun, horrek aldaketak emoten diez, oso ezagunek nagusizentzako behintzet dizen estrogeno eta progesteronan igoera bat emoten da. Gero, bai kortisol, dopamina eta serotonina dizela hormona batzuk aktibazinue eta estresa eta humoriegaz zerikusi zedako jenak, eta horrek agertuten diez eta hor ikusten da ez, ematen dizen aldaketak eta igarten dizenak nerabiek dizen pertsonetan.
eta horrek hormonak ba, impactu emozional bat sortuten daue horretan neskatan, nerabietan, eta emoten diez humore aldakaurrak emoten diez, postasunetik pasaten gariz tristezire, eta tristezizetik eta postasunera, eta hori biltzen gara gora eta bera, autoestimue eta autoirudize bajatu itzen da apurtzu be, konturetuten gara irudize gurie zelako edan, aldaketa ondizek emoten dizelakon, sentsibilidadie be areagotu itzen da gehiz hau, empatize, bai, eta nahazmena eta identitate bilakaera bat emoten da, eta horrezten gari esapurtzu bet ikusten ba, zelakuek ari zen, eta nondik nora mobiten gari zen, non gauzen guzture eta nonez, eta ia ikusten gara rol baten barruen gizarte, gero edo gure gizarte, mini gizartien barruen, ez? Fancy flowers grow. Oh, it feels like I'm falling in love, maybe for the first time. Horregatik oso importanti ez ohitura osasuntsuek barneratuten zutie, bai pertsona moduen, horrek neskak, nerabiek, eta bai gida moduen euren gurasuek, ez? Hasitze elikadura orekatu bat okitzetik, garapen pertsonal bat, badatorrena ba, liburuek irakurtie, pelikulek ikustie, ba, gustuek apurtzen ondi duzen, gizarte harreman osasuntsuek okitzie, bai? Hor ja badakigu nokitzen duzkun ondo, nokez, eta hasi bigara erabakitzen gure bizitzen orantz darugun, ongizate emozionala, apurtzuet erlazionata dauela, bueno, dan eta usazkanin erlazionata, ez? Higieni eta zaintza pertsonala oso importantie, loitzeko itxura osasungarri zepe bai, eta azkenen, ba, esango zan, jarduera fizikoe, apurtzuet bateratuten dauela hori dana, ez? Askotan sortuten duzen harremanak gehizena, aparte eskolan dako usenak bebai, ba, entorno libre bat esaten da jarduera fizikoen, eta hor bestera bateko harremanak sortuten diez, ez? Eta hor ba, oso harreman iztuek ze bizitzen diez gauze oso desberdinek lehiakortasune, entrenamentuetan, txarto pasateko momentuek, ondo pasateko momentuek, eta oso garrantzitsue da hori ondo zainduti, ez? Feels like I'm falling in love. You're throwing me a lifeline. Oh, now for the first time, I know I'm not alone. Eta familize batez, bez? Dino nerabiek tutoretxa baten azpizen dauz, eta hor oso importanti da familien implikazioe. Bai? Komunikazio ireki bet eta empatiko bat okitzie, ez ulertutie gure alabak, bai? Presinuen murrizketa bat, egon bide hor junetorri bet, ez? Aparte hori, komunikazio gaz batera, eta etxetik ez egotie presio bat, edo bai jarduera fizikoen, edo baita eskolako erronketan, ez? Gero, autoestimue eta autonomize sustatutie, ez? Irudi positibuek eta esatie gehiago geu ejemplo positibuek, ez? Etxetik. Garapen emozionala landutie, bai? Laguntzerik bihar badun non hor espezialistigaz, ba, horretarako dauz be bai, ez? Bai, ulertutie zelan duzen eta torten dizen eta zelako esplikazioek emoten dauen, eta emotie alako espazizo seguru bet, ez? Non gure alabak aldauen azaldu, eta ez da bihurtu bigari zela gure alaban lagunek, bai, emon biditzagule edo eskaini bitzagule leko seguru bet, non aldauien azaldu zelan topaten dizen, zer bizi izan dauen,
bai, eta babes emozional bat emon, eta azalpenak, ez? Zer ulertuten da bien, eta zer ez da bien ulertuten, eta hortik bideratu apurbet, bide egokizetatik, ez? De tenerte también tengo ganas, solo dame chance para asimilar que en el pasado me caí bastante y con mis heridas no te quiero dañar. Yo quiero take it slow, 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 porque a ti no te... Jarduera fizikuri buruz berbaitzen badun, aukerak oso zabalak esaten diez, ez? Eta kontuen hartu bidu jarduera fizikue abarkaten dauela, bai kirola, eta beste edozein mugimendu sortuten dauen, gorputzien mugimendu sortuten dauen ariketak, ez? Eskari ez egon bihar talde ezagun baten, nahi dut esan, eskubaloien edo igeriketan edo, badauz beste aukera batzuk gorputzen mobiteko, bai dantzak, bai gimnasizuetan eta musikagaz eta sortuten dizen horrek klasiek bebai, posible daubienak ez igual adin txikikoa beti zenak, bai nera betasunien, bai 15-16 urtetik aurreraukuek, horretan be parte hartu aldauienak, eta horrek be jarduera fisiko badiez, eta lan bat sortuten daubie eta eragiten daubie gure gorputzien aldaketak, ez? Me convierto en pirata y robaría tu corazón y te haría el amor en el cinturón de Orión. No hay como fallar a semejante mujerón. Te aseguro que eres mi filosofía y yo Platón. Entiende que yo soy único, mami, por ende el menos esperado te sorprende y que las heridas sanan y el dolor no dura siempre. Si me besas me desconfiguro, si te dañaron yo te cucuro. Yo te quiero pa' mí lo juro. Me tiene mal con ese QLO. Si me besas me desconfiguro. Guraso moduen kontuen euki behar dugune da jarduera fizikoari buruz jarraitute berbetan. Euren gustuko esan bidela itzen dauena, implikazio bat egon bidelakon, eta ondo pasabi dauilakon, ez? Lehen komentatxutien horri bai garapen pertsonala eta bai ongizate emozional bat, hori esan bide, etorbide jarduera fiziko gustoko batetik, ez? Eta orduen entzun ondo zein dan zuen alaban gustuek eta non disfruteten dauen, ez? Eta hori esango zan, gero lortuten dauena horrek itzen duzen mugimenduek eta horrek implikazioek luzerorako gure barnen geratuti, ez? Bestela, zozeritzen baduen apurbet obligeta edo lagunek duzela konbertara, momentoren baten errezau esango da, kirola edo jarduera fiziko alde batera itxitzie, ariketa, zelan duzen urtiek pasaten, ez? Eta hori da, batez be neskatan asko pasaten dana, ez? Mutilek dakoie aderentzi gehiago kirolan eta jarduera fizikoen neska baino, egoten da momentu bet, non igual ikasketak eta beste gauze batzuk aputxu bet alderatuten gaitzuzena kiroletatik, eta orduen oso importanti da txikitzetik edo, nerabetasunien sartuten gari zenien egiten duen jarduera fiziko hori esatie gustokue eta norberak aukeratutakue. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky full of stars, I think I saw you. Eta apurtxu bateratute orain arte kontatxutiena, bai emoten dizen aldaketak hormonalak, horrek askanien bisualki gorputzien aldaketa oso esanguratsuek ikus. Jarduera fizikoek bebai landuko dau hori gorputzek kanbizeten dauena, ez? Hori ez naeri helen hasikeratan esan txutiena,
eta oso importanti esango da elikadura orekatu bet erutie. Ez dago lan portzentai bet lagunduten dauenik, ze oso gatxada sakitzie zenbat karbohidrato, grasa, proteine dauzen elikagai bakotzien. Bai oso importantie da, bai barazkizek eta fruituek esatie, eta frutak, parkatu, plateran erdize, ez? Eta hortik gero proteinek eta esango zen beste laurden bat, eta beste laurden bat esango ziren karbohidratuek ja berbageiz hau bintze zerealari buruz berbaitzen du nien, ez? Zerealak, beti integralak esan beko ziren, horrek lagunduten dauina da energize moten, ez? Eta horretan edadietan energi pilo bat behar da, bai egiten dauen aktibidade guztiz egaitzik, eta gorputze oso aktibo dauelakon. Kalitatezko proteinek be oso importantik esango ziren, ze gorputze hasten dau, eta bai aragize, arraine, arrotzak, esnekize, frutu lehorrak, lekalietan topakuze horreke proteine lagunduko dauienak, bai sorkuntza, giar sorkuntza horretan, eta grasape bai, ez? Osasuntzuek, bai horizue, bai aguakatie, frutu lehorretan be bai topaku, eta arraine urdinetan be bai. Eta grasak be oso importanti ez, beti okintza biolako konotazio negatibo bat, bai irureti ez beharrezkuek orekatu esateko hori elikaduri ez. Eta azkenik, eta adin honetan oso garrantzitsu ez mikronutrientek edo vitaminek eta mineralak ezagun hauek igual. Bai kaltzioe, esnekizetan eta sardinetan be topakusena, burdine be bai, oso importantie, espinakatan, frutu lehorretan, lekalietan, eta azkenik vitaminetan bai D eta B12 vitaminek esango ziren oso importantiek, eta horrek topaten duz bai txirletan, berberetsuetan, horreta motatako alimentuetan. Eta hori esango zen, ondo banatute, eta lehen esan duten moduen, frutak eta barazkizek platera erdi, beste laurden bat proteinek eta beste laurden bat karbohidratuek, zerealak bertan bateratute, hori esango zen, elikadura orekatu beteruti egunerokotasunien. Bueno, eta hau esango zen informazioe, orain arte, espero honegaz informazioaz, zozere argitzu izana, duderik beti dakuzu jaukerie sarietan kontaktuen imitzeko gugaz, bai nigaz Instagramen idurre Bilbao topaten bazuien, errez topako nozuien. Eta bestela, idurre /Bilbao, hori izango zen nire Instagrama, eta gero bestela itxukire behar zuie idatzi WhatsAppien, 944 392 567, eta hor, galderaren bat edo badako zuien, saiatuko nahi erantzune emoten, bai? Guzteko likida, hasta azkenengo zitzitzie alako mezu bet, ez? Pentsaera initzeko bebai. Eta mezu esango zen, ez da perfektue izan behar, zurie izan behar da. Bai? Gorputxeri buruz berbaitzen du nien, kontuen okitzeko.
bueno, eta raina hemen itxiko txutie hor dago sasuntzue, bai, hau lehen esan duten moduen, dau danari giritze, gu dauenak parte hartun, ba parte hartuti dakola. Eta zuen artien be gure basuien hor daue bat abestiri bota, ba oso interesgarriz esango zan, esteipa. Amak alabiri, amumak elobiri, edo beste norabidien. Entzulien arabera, ba beste bateri botati dako txola hor daue, eta ia ze koloretan topaten sarien, ez? Egongo da sarietan eskaitze, eta horrek ikusko zuie zelan dauzen lau ariketa, desberdin, bai? Eta, bueno, fletxak markaten dabi moduen, bueno, aputxo eta salduko, eskuat bat hormin kontra, izkiotibialak lurrien, eta gero esango zen, abdominalak landuteko ariketa bat, eta lumbariek, bai, ikusten zuien, bueno, noke apurtxoek kontrolaten badauen, ikusko dabi zelan, dizen, bai, izterratako giharrak aurretik eta atzetik, eta kaderan dakuzen giharrak abdominalak aurretik eta lumbariek atzetik. Orduen, bat abestin atzi entzunbiko zien, bai, eskuata gero izkitibialak, eta gero abdominalak eta lumbariek, bai, horre norabidien, eta gero, ikusko zuien moduen, hor daue da, ba, kolore bat aukeratutie, eta zeuik ikusten zanien moduen, ba, horre kolorien agertuten dan ariketa da denbora bat mantenitie, ariketak diez manteniti posturie irudizen agertute da moduen, eta hordeko zuie, ba, koloriek duez urdine esango zan errezena, urrengue berdie, urrengue gorrize, eta azkenengoz ba, saiena esango zan baltza. Non hor igual konturetu de eskipistetako koloriek erabideote zela alako, ba, desberdintasun betitzeko, ez? Eta, ba, horti izongo zan hor daue, bai, ikusten zuien moduen, bueno, ikusten behituten zuienien, ikusko zuien zelan dizela edo 30 segundu, manteniti bera posturie, bai, gero bigarren aitzie, gero ez dauz deskantzorik enbiarrik, ikusten zuien moduen, ez da binbintze deskantzue bidenik batetik bestera, ez ba, hori izango zan, edo 30 segundu, edo 45, edo minutu bet eta 45. Eta bai, berdien eta gorrizen, badako zui aukerie bigarren bider bat itzeko, eta denporie apotxuet murriztute. Alzuie bialdu zuen zentzasinuek, nokire basi dauen bebai, alabiek edo amak, edo amumak, edo nerabiek, bai? Eta hemen egon genaz prest zuen feedbackak hartzieko, eta ia zelan duen datzuien haue hor daue aurrera eruterakoen. Bueno, tamen amaitzuten da gaurko kapitulue, entzuten egon dana, edo entzun dauenak eskarrik asko, entzutiarren, urrengo programa baten ikusten gariez, eta hemen akabaten da Alabatzi on Fire. So spicy, 5, 4, 3. Let's go.
everything. Hot commodity to give it up is wedding ring. Not to boast, I'm super bad, got my own bag. Beauty's in the eye beholder, but I'm something to brag on. So done, da, my lipstick, yep, oh. From carrying this weight, I almost broke my backbone. People down, I'm up, they keep trolling. In and out, my soul, I'm so. How could anybody hate? I be the black subject of pretty, but they thinking I'm not. And they still watch Miss Ladybug connected to dots. Believe me, they be hiding, but they throwing them rocks. Looking presidential, should be in oval. Korea to US, my money by coastal. A bad bitch is sharing my plate, I'm not greedy. Girls, we run the world, I'm so. Pretty woman, rolling on my string, yeah, she on fire. Oh, yes, I am. So spicy, 5, 4, 3, let's go. I know you like it spicy, got that 5-star place so icy. Just it up, keep it saucy, serving hot so, yes please. Are you with it? Come and ride it. Take a seat, let it hit, we gon' waste no time with it. Every night, yeah, we can ride non-stop, we gon' lose our minds.